Urnietako helduen egoitzak denda berrik, presidente berria dauka Guadalupe Martiarena. Orain dela aste batzuk aukeratu zen helduen egoitzan ospatutako batzordean. Berarekin mintu batzuk igaro ditugu kargu berriari nola aurre egingo dion galdetzeko. Oangoz bintzak inbiardeo aldaketa. 20 urteko zeak maniko nola esaten da, hori ez di altatzen nola hola, eta orduan inbiar ditu aldaketa, estatutuak, danak. Lan asko daukazu egiteko? Lan asko, eta gauzoik oso mantzo juten dira. Zizke, oangoz bintzat, oikin hazigea, eta gero sobre la marcha ikusko dugu, nola ze antolatzeitun, da nola ite deun, da beste. Oangoz bintzat, lehengo hileran junbiarko dugu, hoi danak antolatu arte. Dakizuenez Martiarena Maritxu Rekondoren kargua hartu du. Rekondoa azken 19 urteotan egonda helduen egoitzaren aurrean. Martiarena hauteskundetara aurkeztu zen bakarra izan zen. Lan asko egin du. Hemen bakoitzak, bere maixu bakoitzak deitu bere formulak ez, baina lan asko egin du. Lan asko egindako emakumea izan du da, eta beti aurreneko hileran hemen egon du da, gaine. Zerrenda osuakin bakarra presentatu zen, gio beste emakumea presentatu zen bokal bezala. Bai, beste inore etzan atrebitu. Ez que hemen ez dago soldatarik eta ez ezer, eta lan asko egin biherra dago, eta orduan jendia, kritikatzeko bai, dan hau prest izategea, baina olako lanetan sartzeko jende gutxi. Bukatzeko Martiarenak aurrenantzean dituen asmoak azaldu zizkigun. Helburuk proiektuak badauzkau, baina aurrena antolatu behar ditu beste gauza guztik, dokumentuk eta beste, eta gio pixkanaka. Oso mantxo jun biharra dago ben, gio gaine legiek bere gauzak aintzein ditu, eta orduan saiatzegea legiekin batera juten ez. Behin Guadalupe lanean utzi genuela, bulegoan, Maritxu Rekondorekin bildu ginen bere baserrian, Urkainberrin. Han azken urteak gogoratu zituen Rekondok. Helduen egoitzera aleitu nintzen, senarra, ni baino zarraua da. 8 urten diferentzia du, eta uaia zeon afiliatu ba. Eta gero aleitu nintzen, esan ziren, te puedes afiliar, esan ziren. Eta afiliatu nintzen, eta gero nire senarra ondu zan juntan, eta uatera zanian. Sartu nintzen, klaro, beti egote zian 4 emakume eta 4 gizaseme. Erdi bana. Eta sartu nintzen, gero, vicepresidenta izan biezu. Zeotea hori. Ze egin gizonotea. Baina, klaro, gero egin gizon hartan, sartzezea katian. Aleitu zen, presidentien nahi eza, ondo eza, esatean bezala, eta haren ondo eza zan bezala, betorri zan, nire kargu ba. Eta bienestar sozialekoa, gaur difuntu dago, orduan zana kontsejala, eta harek esan zian nolese, Maritxu, zerrek hartu biezu kargu hori? Esan nion, ni kargu behin nola hartuko eba. Eta, bai, zu balio dezu eta zuk hartu biezu kargu hori. Tori giltzak. Berak zazkan giltzak eta tori giltzak. Nizan atrebitu egite esatezkio, ez esatia. Kobarde esamar gertatu nintzen momentu bertan, eta nintzen atrebitu. Pixkanaka, aioitu nintzen, aurren aioitu nintzen, 4 urtea, eta ez da, inork pentsature gaina gambiatzeko. Gambiatzeko, ez da, ni soiar. Beste 4 urte ba. 8 urte. Mendi 8 urteako ze pasakoan. Eta 8 urte aleitu nintzen, eta berriz junta generala ingen du, urteko asamblea, eta berriz igual, aurrea segitzeko. Oin bezalezkea sekulan izan du, eta aurrea segitu biezu. Beste 8 urte. Esan nun 12 urte, ya está bien. Esan nun. Segitu nun, eta 12 urte nitxun garaien, proposatu nun, beste bat jartzeko, eta inorra saltzez palin bazan, inorra saldu arte segituko nula, baina bestela ez ez. Eta bat presentatu zen, eleziluin bihartzala jendiak. Eleziluin zen, eta berrize, atera nun botua.
asko gaine, diferentzia hundi jatea zen. Eta esan, no, ez dakaz usteik, segi. Eta guain goa jaituan ian garaian, askok eta asko besan nire, ez utzi Maritxu gu abandonatzen. Segitxu. Eta esan, ez, nahikoa bada, ni baino gazteuak badaude, eta oike ikasi dezela. Nola da gauza. Ja, nekatu itezea, erreitezea. Zatik ez kontinuamente segitu bihaz dute. Hemen kalea jun detorri, balekike biri horrek zeba buelte indeten, hangoikoa bakarrik kontatuko zitu noski. Ni beti esate deana da, jubilatun lana da, edadeiko jenderei launtzia. Person batek esan ziten, Maritxu, egile esatezkio, egile esango izut, esan nion. Ez dakat posibilidadik bazkari jorta juteko. Pena handi bat hartzen dut, baina ez dakat, esan nion, baina zeatik pasatzez atzu gauzoi. Eta ez, familin, eukitu biarretzitzaten gauz bat, eta launtzai biet eta enaiz aiaitzen, esan nion. Bani badazkat, unbeste diru badakat, neonen bolsillotik eta ni patuko izut, bazkari joi. Usted mez izula, eta ni patuko izut, ez, bai. Eta zu etorri. Bali eman zion balia, esan nion, tabernakoa esan nion, eman jozu balia olakoi. Eman zion, eta, bai, baina nola, zeatuko jo pa jendien aurrian, erdalduna zan, baina jendien aurrian, hartuko eta diru eman gabe nola geldituk, eta bat, tori, diru ba, eta eman jozu balia hartzeako. Eta inork ez daki, ze pasatzean. Eta hori ondo gogoratzen duzu, ezta? Bai, ondo gogoratzen. Eta gaurko bilen, oindikan bizidia, eta horrean be bueltatxu etxeue oindikane, eta agradezitzen naue, baino, bai. Ze agurra esango zenieke helduen egoitzan gelditu dien guztiei? Agurra oso ondo segitzeko. Hombre,